Gaurko musika zuzenean telebista saioan Kinada taldea ezagutuko dugu. Iraupen luzeko bigarren diskoa dakarte besapean, rock hiroetan. Gaur gurean, etsaiarekin dantzan. Komunean egar ez dago laguna, iragana oroituz losa astuna, hartu ezazue augustu garuna, nik badaukat zuk nahi duzuna. Dantzan, dantzan. Beste talde asko bezala, Kinada taldea lagun artean sortzen da. Ohiko historia, lehen entxeguak, lehen kantuak, lehen kontzertuak eta lehen grabaketak. Kinada 2016an sortu zen kuadrian arteko proiektua. Kuadriako hiru osatze dugu, ni Jule naiz, baixu jotzaia, beste Julene bai, bateri jotzaia, eta Xuar gitarlaria. Abeslari falta genukan, eta bueno, Lasarteko taberna badago, Timon izenekoa, eta hor egite dituzte ostiral larun batetan karaoke. Eta handik ezautu genuen, Jagoa. Lehen hautik gaina ezautzen genuen, Jon askotan neoteza pertsona bat zen, da komentu egin genuen, plan, Jagoa, gau hemen gure arte nindako talde bat, Kinada, eta, oie, ze importako, pues igual etorri da, no, batxalde basa, eta, a ver, pues, en plan de coña, no, etorri eta, a ver da. Benga bat, eta zikinan hola gehiago elkartzen daula, eta bertsionatzen daula, eta eguna zigoazten egin da demoz zigoan egin, pues zikinan gure abesti propio sortzen. Bai, pixkat alaxe izan duen ez. Hasiera batean, banekin hauek hirurak hasia zeudela, proiektuekin, talde bat nahi zutela, oraindik hasi berri, eta entzundanekan ez, baina pixkat gainetik eta bar, eta beti parrandan da karaokea jutea gustatzen ez. Ostira larun batetan, normalian Lasarten hanbiltze ginean, parranda bukatuz eta hortxe hasi zen guztia eta antxoa bertsio batzuk jotzen hasi eta alaxe izan zen hasiera. Bai, pixkat alaxe izan duen zen ez. Hasiera batean, banekin hauek hirurak hasia zeudela, proiektuekin, talde bat nahi zutela, oraindik hasi berri, eta entzundanekan ez, baina pixkat. Eta Jagoa azaldu zen kantante bezala, eta hor erabaki genuen pausu amatia talde bat iten aztia, ensaio gelan sartzia, aztia probatzen, musika iten, eta hortik alaxe zen pixkat. Gehien bat hasi ginen ematen kontzertu, Lasarteko gaztetxean genituen 3 bat aldiz jo genuen gaztetxean. Eta gero bai hasi ginen zabaltzen igual Jalgi Lenozeon kafeantzokian ere jo genuen, eta pixkanaka hola hasi ginen, gero ondotako herritatik, Zurbietik deitu ziguen, eta pixkat hola hasi ginen. Eman genuen 2020an bukar alden, 21 hasiera alden hor, eta orduan ezautu genuen nozen estudioko Jurgi, eta komentatu genuen, nola gina lau gazte hasi berri, puteiak ez genuen gauna, eta nahi genuen latea, genuzkaun zeia besti horiek plazaratu. Eta emaitzakin oso guztuagatu ginen, eta plazaratu genuen, da jendean harrera izan zen oso ona. Gu oso pozik eta hori, proiektu egin jarraitu genuen, hainbat kontzertu eman diteu, eta urte honetan, atea dugu bigarren lana, etsaiarekin dantzan. Rock giroetan dator Kinada taldea. Gustoko taldeen bertsioekin abiatu zuten bidea. Willis Drummond, Berri Txarrak edo Kuraia bezalako taldetatik, Reins Against the Machineraino. Eraginak eragin, taldeak berezko nortasuna du. Azkenen gure musika estilo oinarritua beti izan da, rocka, punka edo hortan datzan hainbat estilo. Naiz eta horren barrun, bakoitzak izan bere estilo propioa, hortan landu gara. Eta gero, diskoan ikusten nabaitu eitekela, bai soinu aldetikan eta hola, bakoitza ze aldeta jotzen. Distorsioa, o ahotsa aldetika, ritmoak eta nola joan bakoitzan estiloa. Bai, azkenen, egia gaztetatik eta rock musika gustoko izan dela, baina baita ere hauekin alderatuta, bai pixka bat poperoagoa ere banintzela ez, melodia garbiagoak eta gustuko nituela, eta hauek bai zetozela pixkat gustu ilunagoetatik, edo bintzat musika gogorragotik ez.
Eta hasiera batean hori izan zen, koxka o talka edo, lauron gustuak edo nola batu, nola bestitan bakoitzaren gustuak edo plazaratu, eta horri zentzu bat aurkitzea, ez. Ez zen erresa izan hasieran, baina, bueno, egila, hasiera batetik amintzat, argi genekala, rock estiloa amintzat mugituko ginela, ez. Bueno, gu hasiera batetik, talde hasi ginenetik 2016, gu 16 urteko neuzkaun, eta momentu hortan asko zen Berri Txarrak, Kuraia, Willis Drummond, eta guk entzuten genuen musika beti hori izan. Orduan hasi ginean, aitako abestik eta jotzen, baita ere Rage Against the Machine, ja gehiago joten aurrega, eta azkenen estilo askokin batera, beste ritmok eta lantzen diteu, eta horretik baita ere aurretik diteu. Beti jarraiti izan duten gitarrista izan dato Morelo. Eta beste abesti batzuk askoz Kuraia aldera jotzeutela, batez ere jagoan melodia aldetik bai. Eta Julen bateria bai beti izan da Berri Txarrak eta Kuraia entzun duen pertsona bat, eta justo bilak oso ondo konpaginatzean ikustet hortan. Ritmoak sortzerako garaian, beti eukitugu olako erreferentek da hori notatzea bastante. Konstante batzuen biktima izango alnaiz bizitza osoan. Estimulu iraunkorretan egonkortutako nerbiok geldia zinan naiz. Gira da zainetan ezinekin norberak nahi duena. Kinadak estimuloa edo provokazio esan nahi du. Jorratzen duten musikarako izen egokia zinez. Kinada berez da fisiologiako kontzeptua eta esan nahi duna nervio sisteman nervioen artean bidaltzen den seinale edo estimuloi da, bere esan nahia. Eta hoi izena ere pixka kurioso izan zen, ze hasgeran ez genekin zeizen jarri, de hecho lehenengo kontzertua jo genuen talde sorpresa izenakin, ez genulako izenikan. Eta hoi aurretik bai auki genitula beste pare bat burutazio, bat izan zala legez kanpo, legez kontra bestekin nola zen, eta beste bate bai, baina justo kurriz egitzaizkigun guztik, beste talde batek hartuta aukitze zituen. Izenan kriston zea pila auki genituen hasieran. Egon ginen igual 2 urte izenik gabe. Musika bidean 2 disko plazaratu ditu bandak. 2021 urtean debuteko estimuluen bidai argitaratu zuten. 2023 honetan ikusi du argia etsaiarekin dantzan, 2. iraupen luzekoa. Ni beintzaten naiz autodefinitzen musikari bezala, musika sortzaile igual bai, baina ez ditut menperatzen musika dazkan arlo gehien bat ikaste hori de solfeo ez dakau gutako inorrek. Ikasi du bakoitzak esan dezagun bere modura. Nik adibidez YouTubeko tutorialetatik eta orduan bai junginala ikasten entzaiu lokalean. Eta diska ateratzerako momentun bai genezkala igual abestik menperatuta, baina gure progresioak beti jarraiti izan du 2. diskan oain geroz eta gehiago. Uste notatzeala ja 2. diskan bai erritmo aldaketak askoz gehiago daude, ahots aldetik bai nahi izan dio oain ulertu dugu gehiago jagoan ahotsa. Leheno igual etzan hainbeste moldatzen gure musika estilora, eta oain saiatu geha bai moldatzen nola ahots melodikoago bat dakan guk entzute duen musika baino bere zehara moldatzen. Orduan bai izan dela entxegu lokalean pila bat aurre hartu dugula. Bai, nik uste hor landu deula bakoitzak zer nahizun adierazi, ze estilo gehiago gustatzen eta hortan oinarrituta, ze musika mota nahi diogun ezarri. Nik abiaz basuakin, saiatu naiz indar gehiago nabaritzen, diskoak eta entzulek entzuten, indar gehiago akala eta gehiago nabaitu ezan hortan. Eta nik uste hortan landu deula asko 2. diskontan. Hoi da, guk abestiak sortzerako garaian, batez ere ordu gehienak igual pasatzitugu Julen bateriak tanik. Eta bai, Jagoaren kasuan nik uste mejoratu deula pila bat.
leheno esan duten bezala, leheno oso musika zakarra ite genuen, baina jagoan melodia hotxe igual ez genuen hain ondo sakontzen diskoan. Eta bai diskoan berri honetan notatu ala, ahotsa ere fluido goijoa, kompaktuago base ritmikokin, eta batez ere bai gitarra eta ahotsan ritmo aldaketak nabari diala. Bai, hori da. Egia sortzeko garaien askotan, inkluso gitarratik behatik azte gala eta gero paseak atea lo que sea, baina bai, bajua eta baterian arteko lanketa hori horren daiteke eta hor da oinarria. Bi diskoak Jurgi eta Boada soinu teknikariaren gidaritzapean grabatu dira. Bigarren hau, Zumaiako zen estudio berrian. Bai, hori da, orain dela gutxi irekiu estudioa eta bigarren diska hontan, bigarren diska hau inda geho, esan genuen, jake estudio irekiogun eta lehenengoa oso ondo juntzan behakin, erabaki genuen bai estudioan sartzea. Eta bai notatu da aldaketa, baina lehenengo maketare potente sonatzezun, eta orain bai estudioan pila lagundu du. Lehenengo diskoak igual ez ezkan hainbeste koro, eta honetan bai esan zigula, igual momentu honetan bigarren ahotsa hau sartuta geratuko zen potenteago edo punts gehiagokin, eta hortan pila lagundu digu. Erritmo aldaketa batzuk ere seguntze akorde sartu edo ez notatzen zala pila eta bestian, eta horregatik oso eskertuta gaude berari. Hori da, lehenengo disko maketa nahi ezun bezala ditu, izan zen pixka dezgenekin nola funtzionatzezun, histori guztiak. Jurgin kontaktatzeko suerte auki genuen, suerte izan zen, iztan ikusi genuen pertsona baten bitartez. Eta pentsatu genuen bai ekonomikoki eta bai soinu aldetik lehenengo maketa edo diskoa izan da entsaio lokalen grabatzea nahikoa izango zala. Hor esperimentatu genuen pixkat eta zautu genuen prozesua nola funtzionatzen duen, eta gero bigarren disko ni begira bai pentsatzen genuela justo Jurgi beak gainea estudio berri bat irikita, pauso edo matea. Pixkat estudio profesionalago bat, nahi zuen bezala ditu probatzeko eta grabazio aldetikan eta soinu aldetikan pauso bat aurrea eman izateko. Helburua izan, azkenean Lauron gustuak edo Lauron abesteko eta jotzeko era eta modua diska hortan biltzeko garaian argi zeon hurrengo pausua zela instrumentalki behintzat ilunerago jotzea edo gogortasunera, ezta. Eta bai, ahotsean ere salto egin dugula, eta baina beti ere zati melodiko horiek errespetatu dut, eta nahi behintzat gustatzen zaizkiten zati horiek eta errespetatu dut eta bere garrantzia mantenduz, ezta. Etsaiarekin dantzan izena darama lan berriak. Egunerokotasunean bizi ditugun zapalkuntza eta arazoei egiten dio aipamena izenburuak. Bizi diren herritik hasita, bizi garen mundu kapitalistara. Etsaiarekin dantzan nik uste dela Lasarteko egoerak eraman gaitu izenburu batera. Azkenian Lasarteko estena ez dago oso fluidoa bezala, eta parte handia batean da udaletxeak ez ditulako bere tresnak eskaintzen eta beti zailtasunak izaten ditugu. Guk gaztelekuan ensaiatze dugu, ekonomikoki gaztea gea eta entxegu lokal bat oaintxe bertan pagatzeko da imposible. Baina berez da txokazo bat udalak eskantzeuna doainik, baina beti daude trabak eta gero gordutegi aldetik ere ez dazkau malgutasun horiek, igual beste herri batetan badazkatenak, eta pixkatoi udaletxea igual herritik botatzea gaitu hau izan da geho, baina ez da. Gure ezea entzun dezaten, berrik izte zaien. Ez dakit beste kasutan edo beste taldek nola funtzionatzen duten, baina
Bai aurreneko diskan agian, diskaren izenburua abestien emaitzaren laburpen bat izan zala, eta kasu honetan abestien letrak bai irten diala, edo tematika behintzat, izenburutik, ez? Azkenean abestietan hori aipatzen da, ezta? Etxeak, azkenean egunerokotasunean bakoitzak bere etxea dituela, eta horrekin lotuta abesti bakoitzak bere zerikusia, ezta, gai batekin, edo dolua, bakoitzak duen dolua, edo falta motatzen duen hori, esan bezala gaur egun bizi dugun gizarte eredu horrekin ere badu zerikusia, eta pixkat hortik mugitu gara, ez, letrak egiterako garaian. Adibidez, Xuarrek egin ditu letra batzuk, harenak zuzenagoak eta deskriptiboagoak agian, eta ni abstraktismo hortatik pixkat mugitzen eta letrak egiterako gaian beste buelta bat ematen saiatu naiz, eta nik uste bion artean lortu dela emaitza polit bat. Hoi da, letrak gehien bat jagoak inditu, baina igual kanta batzutan nik ere aportazio batzuk man ditut, eta bai igual nire partetik dira letra zuzenagoak, eta jagoaren partetik igual dira poetikoagoak edo nolabait esateko. Así que bai. Bi kontraste horiek erabiltzen ditu pixkat. Gaina goatzen naiz izena bota zula Andonio Jokiegik behin, behakin geuden afari baten, eta esan genuen, ostia, etxaiarekin dantzan, ki guapo, no? No seke, da horrekin hasi ginen diska berriko izena prestatzen, eta gero bai atea zala etxaiarekin dantzan kantua, osea, diskoz aparte, kantua ingenune hoi. Diseinu ederrean bilduta dator CD formatoan kaleratu duten diskoa. Sara Etxeberriak burutu du artelana. Sara Etxeberriakin kontaktatu genuen, lasartearra, kreston artista ona. Eta bai, nahi genuen portada igual pixka landuago izatea, eta klabatintzu. Hasierako momentutik bializ egun bozetoa, eta esan genuen, holako zehozen nahi deu, da muy kuraia bakigu, baina kriston pila gustatu zitzaigun, kolore beroak eta beltzoi nahastu zituen, eta atea dela hostia diseinua. Bai kanpotik, CD-a fisikoa, eta barrutik bai, barruko papeletak bai, egin ditu perfecto. Julen bateria eta biok bildu ginen behakin, eta lehenengo elkarrizketa hartan berak esan zegoen, ez zer nahi ez. Eta galdera hortan, askotan egitean galdera hortan, zein da erantzuna, ez? Ez genekin nora jo, eta esan genio, Sara, gidatu gaitzazu, ze ez dakigu hau da gure gaia, gure abestiak hau edea, eta guk islatu nahi duguna, pixkat etxaiarekin dantzan, bai sartu genizkiola zea batzuk, igual termino batzuk, sorginak, akelarreak, sua, kateak, pixkat hortik mugitu nahi genuela, ez? Azalak hori erakustea nahi genuela, eta bai koloreak ilun xamarrak izatea, ez? Azkenean zentzu hori mantentzeko, diskarekin dakan erlazio mantentzeko. Nei diskoa ikuste eta bai esateit, barruan entzungo dezun aurrerapen bat emateizu, adibidez. Soinua más o menos nolako izangoan, etxaiarekin dantzan kontzeptuare bai, ez dakit. Bai lotzetela asko portada diskoak dakarren barruko izaerarekin. Así que, Sara, eskerrik asko. Gaztetxeetan abiatu zuten musikabidea, eta bertako estenan egin nahi dute aurrera. Disko berriak kalean, emanaldiak eskaini nahi dituzten non nahi. Bueno, ez da errexia izaten, azkenean guzerako gazte batzuntzat hemen egia Euskal Herrian ointxe bertan oso panorama musikal potentea dagoela, jotzeko aukera asko, bai hemen eta bai hemendik kanpoa ere, lurralde ezberdinetan. Baina bai, azkenean ez da errexia bakoitzaren agendak eta bar, behin kontzertuak lotuta ere, dene erantzute ez. Baina gure helburua behintzat da, zuzenekotan ahalik eta gehien disfrutatu eta esan bezala ahalik eta txoko gehienetara iristea ez. Oan jak herriko festak bukatu dian, gaztetxeetan jotzea, edozein gaztetxek guri idaztea ez dakaula ekonomiko kire merkia gea. Así que
Ba hoi, gaztetxeetan zeatuko nuke. Ze guke bizitza gaztetxeetan ite dugu. Asteburu mugitzea alde batetik bestea kontzertu ikustea. Hasi bai, jotzeko nahi pertsonalki behintzat gaztetxeek motibatzea jate gehien bat. Gu azkenen gaztetxetik gatea gehan talde bat, ja. Gaztetxeetan hor denbo pila basaia dugu, milaka kontzertu ikusi dugu, eta gu azkenen gehiena disfrutatzeuna leku txiki baten. Azkenen publikoarekin eduki behar den harremana gertuko izan behar du. Bai, azkenean diskoat ez du, baina berez garrantziakana eta berez zalekiko gertutasun hori zuzenekotan nabaritzen da. Así que bai, etorkizun batian aukerak atatzean, mugituko gara kontzertu lortzeko, eta zuzeneko landu eta disfrutatzeko. Bai, azkenen taldeak nahi duguna da, aliketan kontzertu gehiago eman, jendeak gehiago entzuraztea gurik, gero ikustea, eta disfrutatzea, no? Azkenen zu musika egite dugu, jendea ondo pasatzeko, eta zu talde baten jotzea, eta eszenatoki baten gaine jotzea, eta publikoa jarraitza zure abestik eta zure letrak eta emate dizun puntxa, la hostia, tío.